Azken aldian, ez zaude gustora, jegi, izpilo horrean ikusten dezuna gintu. Azken aldian, ez zaude gustora, izpilo horrean ikusten dezuna gintu. Lanean nahiko gaizki nagola, denbora doa luzaro. Bikoteakin ere aspaldi, zalantza batean nago. Ispiluari engainatzea zaila delako zeharo, baina horrela alperrik nabil, hori oso garbi dago aurrean do. Ez aurrean donai ikustezanak ematen dit min gehiago. Ia egunero lanean, hau da trantzea, eta nausiak begiratzen dit zorro baten antzean. Naiz ta saiatu ez da erreza, nahiago nuke horrelakotan ispilua tapatzea, baina gorki eutxi behar zaio, hori nahi dut pentsatzea. Hainbeste ordu horren beste dei, tekla soinu eta datu. Hamaika ordu lehen ere esan dut, hori genuen kontratu. Baina agian neure buruak merezidu hainbeste tratu, naizelako neuk nahi dudana egiten asko saiatu. Ispiluari bizkar eman da obesalar aurrera. Let